Kaixo guztioi, kaixo berriz ere, denbora oso agudo dijoa, eta berriz ere beste aste santu bat etorri zaigu ustekabeak kasik, esan genezake. Eta orduan, aurtengo ordutegiak eta azkeneko urteetan ohitura izan dugun bezala grabatuko ditugu, bertan pixkat ingurun izango diren ospakizunak eta ospakizunen berri edukitzeko zuek guztiok. Aurreneko gauze, konfesioak. Aipatuko ditugu, konfesioak izango ditugu lautokitan. Astearte santun, hau da, martxoaren 26-an, ez da, astearte santun, atxaldeko 5-etan, lekun berrin, aitorle bat egongo da, konfesore bat egongo da, komentun, atxaldeko 5-etatik aurrera. Gutxo gara meza gara irarte edo egongo da, konfesore bat, lekun berriko komentun. Bertan inguruko zea guztiek eta konfesatu nahi zuenak, aukera hori edukezue, astearte santun, atxaldeko 5-etan. Egun berean, astearte santun baita ere, goizutan, atxaldeko 6-etan egongo da penitentzi ospakizuna eta konfesatzeko aukera. Gero, asteazke santun, leitzen egongo da konfesore bat, elizen, atxaldeko 6-etatik aurrera. Eta jendea dagoen bitarten, gero zazpiter da meza do, baina meza bitarten ere konfesatzeko aukera bat. Leitzen, asteazken santun, atxaldeko 6-etatik aurrera. Gero, ostegun santu goizen, konfesore bat egongo da betelun, goizeko 11-etatik aurrera. Beteluko elizen. Leitzen ere, ospakizuna egongo da, 10-etan pixka gaztetxoentzako, eta gero 11-etan ere egongo da, egongo die konfesioak, nahi dunantzako leitzen, elizen. Gero, ostira santun, baita ere leitzen azkeneko aukera, hor erderazko preparazioakin da, baina bakoitzan nahi duen bezala, konfesatzen da, eta izango da ostira santun, goizeko 11-etan ere leitzeko elizen. Hori konfesioi dagokionez. Eta gero, ospakizunak honako hauek izango ditugu. Ostegun santu, atxaldeko, nola dijo? A ber, ostegun santun, 5-etan lekun berriko komentun izango ginuke. Gero, atxaldeko 6-etan, ostegun santun, izango ginuke lekun berriko parrokin. Baita ere atxaldeko 6-etan, izango da areson. Gero, atxaldeko 7-etan, goizuetan. Atxaldeko 7-terditan, betelun, leitzen eta berueten. Hiru toki horietan egongo dira, ostegun santun, eta gero aldazko komentuan, 7-etan baita ere. Goizutan bezala, atxaldeko 7-etan, aldazko komentun. Hoiek, ostegun santuko ospakizuna. Gero, iluntzean, 2 ordu santu, 3 ordu santu izango ditugu gure zonaldean. 8-etan, klarixetan, hau da, lekunberriko komentun, iluntzeko 8-etan, ordu santua. Leitzen, atxaldeko ospakizuna bukatu tondoan, hau da, 8 eta 4 inguru izango da ordu santua. Eta betelun, gabeko 9-etan, ordu santua eta gaugurtza, adorazioa baitaren. Ostira santun, goizen izango ditugu 3 tokitan gurutz bideak. Leitzen, ohitura da bezala, goizeko 8-etan, parrokitik abituta Santa Cruzera. Gero, betelun 11-etan parrokin. Eta lekun berrin 12-etan. 12-etan gurutz bidea parrokitik eta peinaraino. Orduan, hori gurutz bidei dagokionez. Eta atxaldeko ospakizunak izango ditugu, uste eta aldazko komentun atxaldeko 3-etan. Aldazko komentun atxaldeko 3-etan. 4-terditan izango dugu, ostira santun, areson eta betelun. Eta berueten ere 4-terditan. Gero, 5-etan lekun berriko mojetan. 6-etan izango da lekun berriko parrokin eta leitzen ere bai, atxaldeko 6-etan. Eta goizutan atxaldeko 7-etan. Hoik izango die
Austirera santuko ospakizunak. Eta Larunbat santun ez dago ezer, bakarrak Pazko gau behiak, hau da, izango ditu honako hauek gure zonaldean. Aldatzen, zazpitan. Aldazko mojetan, atxaldeko zazpitan. Berueten ere, atxaldeko zazpitan. Beruten ez dago ez, beruten ez dago ez. Atxaldeko zazpitan, aldazko mojetan. Goizuetan baita ere, atxaldeko zazpitan. Gero 8 izango da Areson. 9 Betelun. 10 Leitzen eta 11 Lekunberrin. Orduan nahiko aukera badu zonaldean. Eta Lekunberriko komentunak 9 baita ere. 9. Eta horiek izango lirateke gure zonaldean ditugun ospakizunak, aukera hauek, gero eta beste zerbait ibero alimazue, gaude. Gero igandean betiko martxan esan genezake, betiko mezak eta igandea atxalden jajetxiko litzateke San Miguel santu beriotik, santutegitik Parabarrean. Eta Pazko astean, ohitura dugun bezala, gure herri guzti hauetan betiko ordutegin izango dugu San Miguelen bisita. Eta besterik gabe, egun ononak pasaditzazuela guztiok, eta Pazko ona aiatzen denean. Eta hori, oso ongi. Zuzara gure poza, buruz salbatzailea. Zuzara gure poza, buruz salbatzailea.